Nik uste dut akordio sendoak egongo badira euskal instituzio buru belarri inplikatu egin behar direla eta Eusko Alderdi Jeltzaleak urratxe handiagoak eman zitekeela. Nik ez dut ulertzen oraindik zergatik ez dago larun batean gainontzekoekin, ez litzateke lehenengo aldia izango, dispertsioaren kontrako mobilizazio erraldoi bat izango da, eta dispertsioa parlamentuak eskatu du 98 geroztikan, beraz ez da alderdi baten eskaera, ez da herritarren eskaera sozial hutsa, beraz ikusten dudana da lankidetza horretan konpromiso berriak hartuko badira guztionak behar direla, baina ez dut ikusten, egia esan lehendakaria aintzindari, herri eskaera horren, herri borondate horren aintzindari izaten eta akordioetarako proposamen berrituak ikusten. Baina nik faltan bota dezaket, eta botako dut, PNV larun batean, ez dudana faltan botako izango da, herria ziur nagoelako sekulako mobilizazioa egingo dela, eta berriro ere jauzia emango degula, beraz, hori elikatu dezagun, hori auspotu dezagun, eta nire ustez kontrajarria da berriro ere begiak beste lekuetara jarri nahian ibiltzearekin. Baina